Eguerdion txoritarrok, eguerdion Vitali, Kaixo. eguerdion ekipo, eta ongi etorriak. Eguaztena, errezeta tradizionalak, nirea gaur, jaingoikua gurekin daukagun hontan, zeruko arrautzak dira. Erlijioso etorrezen zara. Ez, ni gizolako konturik eserrez, baina, liburu hor daukazu, La cocina de los conventos, ero konbentuetako sukaldaritza, niko liburu, ez da sarra esan daigun, baina bertan agertzen diren errezetak, badira niko sarrak, eta tartean, izenarekin ja, ez da gizu, ikusten da, huevos cielo, nio? Hau, janda gero ez egit, zerura bidaiatuko dugun ero zer, baina, hemen daukagu errezeta berezia aldaketa bat egin dut. Berez Brusselasko asatxoak eramaten ditu, eta horiek ez dauzkagun ezain, nik eta gure baratzean beti zerbak dauzkagunez, zerbak aldatu ditut. Baina bestelakoan, hori izango dira, arrautzatzu labean ingo ditugunak, sapoarekin, patea danamate baita, zerbait berezia izango da. Errezeta zarra izateko nahiko dotore ikusten dut nek, Bai, hau egun berezitakoa izango zen, ziur, Eta, hau nire eskaintza, berorrena zein izango da, Vitali. Egun bereziekin olan jarraitzeko, egingo postrotxo bat, txokolate txuriakin, panakota bat, mugurdiekin. Da tradizionala, betiko errezetak, Martin Berazate egin errezeta bat dalako. Vale. Da hortik doia... Baina, lehenengo gazitxe eta bigarrena postrea, ez? Martine izarra ditu diozu momentu baten. Ez dakit, hola, iruditu egin zait. Klasikoa! Klasikoa. Vale, bai. Zarra deitzeko beste modu eleganteagoa bat. Opa, Martin, eutzi goiari. Hemen doa nire lehen errezeta. Lapiko baturez beteko du, bertan, kipula, perresila, baratxuria eta sapoa sartu, zua eman eta irakiten hasten denean hotzitzen utziko du. Sapoa bertatik atera, laukitxotan moztu eta gurinez igurtzitako labeko erretilo batzuetan jarriko dugu. Jarraian, arrautza bat karskatu gainean, gatza eta piperbeltza bota, Maria bainuan sartu eta eginda egon arte laberaten goitu. Bitartean, ogia xerratan moztu, borobil itxura eman eta frigitu ingo dugu. Zerbak zerratan moztu eta baratxuriarekin olio pixka batekin errego zingo ditu. Arrautzak eginda daudenean, frigitutako ogia patearekin igurtziko dugu, horren gainean arrautza bat jarriko dugu, eta inguruan zerbak jarri eta zerbitzatu. Orduan hori, berezia daukana hori da, ez? Ez dakit nik patea arrautzakin da hori nola jungo dan, eta gero ere, laurpenean esan dut, eginda egon arte hor jartzen du, ze temperatura, nik egun da 60 gradu komentatzen dizuet, Maria bainuan, eta budin bat izango da, moduan. Azkenean, nik uste dut honek 15 minutuan ero inda izango itxuela. Hala ere, espada hau jarriko lehena egiten, eta horretako esan dagoa, sapoa osorik. Hala. Urrotzetan, hemen, goxo. Tipula erditi moztuko dut, perresi adarra, baratxuriatala, eta honek irekin aldi bat eman behar du. Ez da egingo, guztiz, barrutik, baina kontua da gero laberatu behar dugula. Beste 15 minutuz. Orduan labean bukatuko da, Nahi duguna, holako, galdarreztatu puntu bat emango digun. Eta gero hor, sobratzen den ura, hori salda moduan erabiltzeko, esaten dute, arpegian eman ezkero simurrak entzen omen dituela. Zuk proba, nik hori. Ez da proba, nik betiko kremak probatuko ditut. 2012an argitaratzen da La cocina de los conventos liburua, amentxelen programazieran erakutzi duguna, eta, guk programa honetan, asteazken tradizional honetan, nahi dugu omendu, komentutan, monasterixotan, eta horako monja, elizkizonek, eta apaisek egiten da bien, jaenarixa eta errezeta tradizionalak. Nik bertako komentuko bizitza, ez dakit erromantizatzen duten, ze hor nintzen sartuko, baina egia da, behintzat kanpotik ikusten dela, bizitza lasaia, naturaz eta inguratua, eta, jakituria pila batera, baukatzu jakituria pila bat eskuragarri, solako errezeta tradizionalak, liburu pila bat aguiko dituzu, orduan egisa da, egoera perfektua dela, ondo jateko da, ondo kosinatzeko behintzat. Gaina, normalean lehen, hori ez dakit, Elizara ero, oitxura zegoen, ez garai batean ordaintzeko modu bat zen, baina elizgizionei da ematen zizketen, baserritarrak eta beraien produktuak, eta, gaurko errezeta, behira zenbat arrautza euskagun, saltza bat arrautza gorringo egin ingo dugu. Zenbat aldiz entzun dugun, eguraldi hona egiteko, monjei ero normalean, ero holan, hartu konbentura,
eskontza baino lehenero jende hori asko desala. Eraman dituzu, 13 arrautzako dozena horra, monjei eman diezu, eguraldia. Karo, arrautza guzti horiek baliatu inbar zituzten, ala nola, eta zenbat, normalean, gaina, olako monastegitako gozokitza gozo aldera da gehien bat, ezautzen dana, ez? Beti, ez, olako, Clarisa, aizpen, errezetak, pasteltxuak, eta olako, baina, bueno, hortuko kontuak bebai, adibidez, nire bidamama izango zanak, Maria Beltzak, amama Juanin amak, berak zaintzen zauen, apaizen hortua, eta orduan esaten zaben, premixo boruan edo, holan, emoten sotzien hortuko gauzak. Beraz, gozia bertan etzabiela pasau, hortuko gauzak jaten zabien, horre bientzat egunero. Beraz, hortuko gauzak bai, baina egia da ezagunak diela dultzien gatik. Oso gintza, bai, gero, egia da, errezeta liburu sartzen za, aurkibidean, eta errezeta pila badaude, hemen ikusi zu, ariak ero kendu izkio, eta itxura nik normalean gutxi gara, beti ariren bat ero badago, baina komunera goteko arazoa baldin baduzkazue, ez kendu aritxo hauek. Hau lagunduko dizuete. Hori zuntza da, azkenean. Hori zuntza da. Eta batzuk egiten dutena da, hartu, berez errezetan itxezutena asatxoak egozi lehenengo, eta gero olio eta baratxuri pixka batekin salteatu itxezituzten. Guk ingo duguna da, egozi eta zerbekin berdin egin dezakegu. Egozi, eta nik etxean beti ditut salteatu eta bakarrik. Hartu, eta olioa eta baratxuri atala, eta hor salteatzen ditut, eta ez dut ibili behar egozten, gero ura kentzen, gero sukatzen, gero erregozten, ez dena patian egiten dut, eta horrela fenomeno batzen da. Bai, aurkibidean, gozogintzako pila badaude. Komentutako errezetako lan gozoak, zeintzuk etorten jatzuen zuei burura. Neri, arrautzesnia, adibes, Europako komentu desberdinetan sortutakoa, arrautzekin itxen zana, zuk lehen ezadozuna, eta azkenean, aprobetxamentuzko errezeta bat, arrautzak esnia, azukria, eta gutxi gehiago. Hor oso ezaguna dia, zeruko, nola da, zeru gorringoak ero tocinos de cielo, ero nola dira gardera askoak, oso famatua dira, eta izenak asko, hor aurkibidean santuekin zer ikuspila daukaten, pizkotxoak, marmela desberdinak eta, noski, santuei ono ere iken, ero bere aipatzen. Hori da. Gero, badauz errezeta gazi batzuk bebai, hortik nondik norako hartzen badauz batzuk, arrautza kaputxinoak deitzen dienak, eta horrek, fraide kaputxinoek asmatu zituzten. Orduan, izenak bebai, nondik norako emote dutzu, eta honedi arrautza batzuk askenean bexamelakin eta holan frigituta gueten dienak, Andaluzia egokitzen jako, beraz, bertako fraide kaputxinoek asmatutakoak, baina, zuk ezaguzu moduan, erregeak beti gozoak. Polboroiak bebai. Polboroiak gaur egun, pila jaten dira, da igual bateon batek ez dau jakingo jatorrixa hor dauela, baina bai, Andaluziako Estepa herriko komentu baten asmatutakoak, badau errezeta batolan aintzinakoa 1780koa, eta berriz errezeta hori errespetatzen dela gaur egun bebai. Beraz, polboroiak eta olako gauzak, eta Nikolan, bitxikeria bezala kontakotzuet badauela komentu bat Granadan, nik hori ustot aipatu izan dut zutela, noiz Granadan badau komentu bat, nun monja pila badauzen Filipinasekuak. Eta orduan, dulziak saldu biharrian, saltze dituzte sushia, eta bertako nudelsak eta bertako errezeta tradizionalak. Era kristoneko arrakasta daukie. Ze, karo, lehen igual, ez dakitolako bizkotxuak, polboroiak eta, ez dakit, guk eroste ditugula, gure amak, gure amamak, aititxeak eta, baina jende gaztia ointxe, joaten da komentura, hori noodles batzuk erostera. Eta diru pila bat abizela ataraten. Patri, ni juten naiz herri hortara. Eta, produktu tipikoa ni ohitura daukat, beti holan jaki tipikoa saltzen dituzten denda guztietara sartzen da. Eta askotan daude, konbentuetan indako, gozoak, ero post, aurkitze ditut, holako bandejatxo bat. Clarisa aizpek egindako nudelsak eta esatu. Kamara nunda oneri begira. Hemen trampa da. Honek karmelitak dira. Karmelitak egindako nudelsak. Eso, Houston. Hemen zerbait ez dakit. Bueno. Bitxia bada. Eta ondo. Behintzat bitxia bada. Baina egia da, komentutan aprobetxatzen dira, galsorixan eta dausen errezetak errekuperatzeko. Adibidez, badauz Araban kukoiak izeneko... Itzen genuen kukoieta zen. Itzen genuen gainera oindala gutxi, horrek, han eitzen dago. Beraz,
dut aurkitu inun, bakizu saiatu naizela errezeta egiten, da inun ez dut aurkitu errezeta. Komentu batera joan bida, da han errezeti eskatu. Hemen ez da gertuko. Baina horre ez dago, behiratu nuen, liburu horretan ez daude kukoiak, saiatu naiz, hau itxaurrekin da bakizu egiten zen errezeta bada. Intxaur berdiekin. Bai, saiatu naiz, inun ez dut aurkitzen, eta penak, ala ere ni beti bakizu zeinekin aldarat parekatzen ditudan fraiak eta honan, ze ondo haure daukate oitxura, ondo kosinatzeana, ze norbait beti dagoan sukaldean da hori, zuhiltzaileak. Zuhiltzaileak ere fama daukate oso ondo kosinatzen dutela, ze azkenean handaudenean beti beraiek kosinatzen dute. Eta beti dago bati tokatzen zaiola. Eta beraien artean beti dago artistaren bat, gainera, bueno, txokoan, 6-8 lagunentzako, eta nik, ez da aldarak eta berdina, baina, zate bat, zuhiltzailea badaukate fama, sukaldari ona direla, eta nik, bueno, mendiko gure nire mundutxuan zuhiltzaile asko dago. Bai. Eta bere, batzo paskaldu genuen, egon zean, ez da, Iñaki kozinero, eta gare prestatzen ditun, izatza saltzan, kusgarria da. Karo, han guardian daudenean ez daukate lanik. Ez daukate han daude. Eta denbora daukate, eta egia da, errezeta oso landuak egiten dituztena, eta han ere badaukate, zehun nor tokatzen zaion, badago, hobeto jatea. Nik bi kasuak izkit, bata koinatua da, berez ondo ezagutzen dut. Bai? Berak hartazako, Bizkaiko parkian itzen daulan. Eta? Honek ez dauko sinatzen, arrautza frigitu bat bez. Bera da, maira juten dana, eta... Bera da, gero, ez dakit, platera garbitzen egoten dana, edo zerbitzatzen da, holako bai biedi, baina kosinatu, ez dakit kosinatzen da, da gero, nahi lagun gorkak, nahi kuadriakoak, itxen daulan, zuhiltzaile bezala, San Vicente la Barkeran, Bustamanteren herrian. Eta... Gorda Bustamante, San Vicente. Bueno, mesedez. Gorka ezautzen dut, ezaguna da, baina... San Vicente... Eta han hortua dauki, Eta orduan, ara doi esenean, parkian egoten dira, baina hortua zaindu bai, lantxo bat daukie, eta orduan, lanera joaten danean, gero bueltan ekarte ditxu, udan tomatiak eta piperrak, eta kalabazinak, neguan brokolin bat, eta zero batzuk, da holako, beraz? Lan politxa. Lanian gu ari gara, eta errezeta horrela doa. Hemen, dagoeneko aurki hasiko da, lagundingo diot, tapa jarriz, irakiten gure sapoa. Jarritut hemen baratxuria atala, gero kendu ingo diot. Hau truko hona da, ikusi nahi ez duten entzako baratxuria zatiak eta jartzen diozu, honez zapore eman dio, eta hemen dauzkat erregosten. Ura botako du, zurgatuko da, eta listo, gatz pixka bota diot, gero piperbeltza botako diot, eta badao. Bestaldetik oin zer falta zaigu? Oinarrian jongoan, ogi frigitua. Orduan, xerrata moztuko dut, gero, tamainoan neurtu dut gutxi gora era, edalontzi batekin inalduzue baita hau, moztu ingo ditugu, eta hoxe, 6 zerra ingo ditut, eta hauek gero frigitu oliotan, eta hau bukaeran patearekin igurtzita, hemen, dauko itxasoa eta mendia, jungo da azpian. Eta patea buruz bera, edo buruz gora. Patea igurtzi, patea ikusiko da, arrautza gainean, berez burinarekin eta aber nola, eta karo, desmoldatzen, moldetik entzen dugunean, gorringoak eratuko da, hemengo aldean, azpian, goian sapu pusketak ikusiko dira, baina, segi gurekin, ez galdu. Zeru arrautzak ikusiko itxezue gaur. Eta, ze asmatu zabien, komentutan eta monasterixotan olan, guk egunero ez, baina, astero bai probatzen duguna. Garagardoa, lagunok? Fraiak izan altzien baita. Fraiak izan ziren, bai, eta hor gainera sekreto pila bat egon ziren erdiaroan. Berez, aitzakia zan edo ez dakit, sortu zan, kutsatutako ura zauenean, erateko alternatiba bezala. Baina ez da hitnik. Euskal Herrian zagar, baina egia da. Lengara batean, obea zan eratea alkoholdun edariak, osasuntxu erango zen du, gauza. Argi zen eukalako horrek somorrotxo txikirik ez eukala. Somorrotxo danak hilko zitxula. Eta horren ari dabe bai, egokitzen jako, eliz gizon batei, txampainan metodoan sorkuntza. Bera izan zan... On Perignon? Pierre Perignon, hau da Don Perignon, guk ezagutzen du ez, Don Perignon gaur egun, marka bera esker izaten da, eta abadia baten sortu zen.
Eta gauzia esan, 17. mende amaieran, Champagne probintzian hor, Champagne eskualdean Frantzian, itzen zabiela ardo zurixa. Ze pasatzen zen, hartzidurakin, udazkenean, eten itzen zala, hotzakin, gero udaberrixan berriz legami horrek aktibatu iten ziren, eta burbuiak sortzen ziren, eta askotan, ardaua izorratzen zen, botillak apurtzen ziren, eta, holako gauza gertatzen ziren. Orduan, gizon honek, egin zauena da, teknika berrixak, da, botillak adibidez, kristala lodixaua egin zauen, beste forma bat eman zotzan, gaur ezagutzen ditugun tapoiak horrek perretxiko formakuak txampainakin eta ardo apardunekin etorten dienak, horrek berak asmatu zituen, eta xampanuaz metodua sortu zauen, eta horrekin xampainako ardua itzen zen, eta hori, esaten zen, berai, holako ardau botilla bat estali jakonian, estandaino zotzenean, probau zauela, eta esan zauenak, izarrak edaten ari naiz, oiukatu zauela. Hor, ikusen zuntu, hori oso polita da, baina gero antza, izaten dute hori omen dala, beste marka oso ezagun batek, txampan mota marka ezagun batek, marketing marka, ez dagoela inun idatzita izarrak ikusi dut, edan ditu dela, eta gero bai ematen diote berai, honi ardoan munduan da aldan handia indakoa, baina hor gauza batzuk esatute pixkat, marketinga, pintzaekin hartutako, baina, politia geratzen da. Egia da, erromantiko kutsu bat baukala, eta bakitzu gainera, jendeak pentsatzen dugu, hori kaba, hemen txakolixakin eitzen da txakoli aparduna, eta holakoak guztiz desberdina dira, baina metodoa berdina da. Aldatzen den gauza bakarra da, mahatza, eta gero xampaina bebai dela, azkenean, bertako eskualdian eitzen den ardaua. Zuk xampain bat ezin duzuen, xampaina eskualdetik kanpo. Beste izan jarri behar dira. Da, idia zabala itxia moruen, azkenean, zuk errezetia aldo zuartu, beste, ez dakit, Alemaniako ardi bat, errezeta berdinakin, baina espada, idia zabalko eskualdian itxen, eta gure ardixekin, hori ez da idia zabala, baizik eta beste gazta bat, berdina xampainakin. Izan behar du, idia zabala hileko, Euskal Herrian, hemengo ardikin latxa eta ardiak eta erabilita, eta metodologia berdina erabili, noski. Ogi azkenean ikusi zuen, saiatu naiz borobila mosten, ezin zan orduan, hemen dana egokitzea bada, asatxoak ez dauzkago, zer bada dauzkago, egin da daudela hauek, itzaldi ingo ditut, eta listo. Eta hemen alde batera utziko ditut, eta ingo dut frigitu, ogiekin berdina, borobilanen nituen, laugitan moztu, eta hori frigitzeko modua, berdina, olioa jarriko dugu, sartagin bat, eta bertan frigitzen jungo gara. Guarnizio hau, ogia frigituta, gure hostelaritzan esaten ziguten pistuarekin beti nahita nahi eskoa da, eta egia da argazki pilo batetan. Egusten bauzue pistua holan bengo errezetetan, aldamenean ogi frigitu xerra batera ematen du. Lagun gorri modu, ez da, goxua da, egia da goxua da, hola, eta koipe pilo. Tatzan! Itzeiten nahi gara, gure zapoak gainezka indigu, klasiko handi bat, txorieneko klasikoak bertan jarritzen dute. Hori itzali, hori afuera. Kanpora, hau piztuta? Hori bai, saspixen daukatzu. Oso ondo, bikain. Platertxo bat atako diezu, mesaz? Bai, nola ez? Hala ba. Aspixan, eskerrik asko. Hemen txaukatzu. Hau, listo. Oso ondo. Jarraitzen dut. Zerako goxua? Bota bertzu, lasaizu, bota, izen, Patri, ze kontu ez. Betzetzen haben igual errezeta konta bizula, edo... Ez daukate, zer, frigitu inbardut ogia, ez. Hau, utzingo du ostutzen hemen pixkat, atariko dut, betu, askarra ostutzeko, horako plater handi batera hemen daukadana, eta zure kontuekin, lasai, etxian bezala, Patri. Oso ondo. Lehen ardau edo xampaina mundutik, ardo mundura pasako gara, eta ardo munduan, beti, ez dakit, egokitzanako gizonei, ez edo, historixan ziar behintzat, gizonak egon diela, arduan atzian, ardua lantzen, baina hori guztiz gezurra da. Pero aipatu behintzat horrek egiten hori da, aipatu historixan gertatzen den bezala, bakarrik gizonak aipatu izan die, baina emakumeak bai lanian egon die, bai matz bilketan, bai saman, ardaua egiten, eta danian. Eta oindala gutxi, inkesta baten jako, estatu mailan 385 ardogile emakumeei. Eta esaten zela, eurak matxismo pila bat jasaten dauela.
150 gainera, esaten zaben, jasarpen fisiko eta psikologikoa jasaten zituztela euren lanien. Eta azkenean, ardogintza munduan, lehen esaten zan, hilekoa zeuzenean, mahatzen bilketan, ezin zina ibili edo ardoa egiten ze estropea egiten zinun, da olako gauzak, baina gaur egun bebai, antza entzuten diela. Bai, gaur egun bebai, imaginatzen dut, ez dakit, oso zirkulo tradizionaletan izango dela, baina, amaika entzuteko jaioak gara ondiokan bebai. Nik ezagutu dut, esatea, sukaldean ezagutu dut. Bai? Zuk maionesa ez hilera, hori komentatu moztu itxen dalako. Hori, hilerekoakin zegoela, eta ez zuk maionesa ez egin, moztu iten dela. Eta berak maionesa egin, eta etzan moztu. Pentsau. Baina entzun beharra hori, eta gero entzun du baita ere, lehen baserritan odolosteak eta egiten zienean, emakumea hilerekoakin bazegoen, ez bioten usten odolosteak egiten. Eski pentsau, gaur egun, eskerrez, eskertzen dugu gauzak aldatzen joatia, baina alatabe, pertsona batzuek kostaten jake. Honek, emakumeek inkesta honetan bebai, esaten zabien, upategi batetik langile bi joaten badie, emakumea da gizona olako ferixa batera, normalian, edateko lehenai da hitz egiten jako nahi, gizonai egiten jakola lehenengo zuzendu. Eta izena upategiena emakumearen izan. Bai, naiz eta bera izan jabia da, bestia, langile bat edo laguntzailea. Asko bai, olako esaldixak. Emakumeak aukeratzen duzue ardagoa bakarrik ontzixan etiketia politxa izatiagatik. Olako gauzak profesionalek entzuten dabiela gaur egun bebai. Eguneko 50 batek, ez da gutxi. Beraz, egoera deseroso pila badie, eta hortan lan egin biko da. Bai, tristia. Ez daukar zer ikusi, ni batzutan grazia egiten dit. Nola doen gauza batzuk oso, jatetxe batean, noa. Ensalada eta txitxiria. Ensalada bikotia jartzen dut eta txitxiria niri da. Ez, parkatu alderantzea da. Eta garagardoa eta freskagarria be. Tripakiak eta lehatza. Tripakiak niri eta ez parkatu alderantzea. Galdetu. Bai, galdetu. Eta horako gauzak ze barneatu duztegun da zu, ardoarekin, gaur egun entzuten da baita honek, apardun ardoa. Bai. Gustatzen bazaizu apardun ardoa, eran apardun ardoa. Edo bai, txurixa da emakumientzako eta ardo baltza da gizonentzako, baina. Eske hori entzutia be, 2025an. Tristia oso. Tristia oso, bai. Hemen, ikustu zuen, nola, frigitzen goazen ogia, eta ingo dana da zapuari, atarako diot, hemen. Errezeta jarraituz, nik. Egon nintzen betzetan, berez, solomoak atara, haukenduko zuten. Solomoak atara, laukitxotan moztu, eta gero egosi, ez? Egia da, sustantzi gehiago galtzen du, horrela egiten badugu, eta horrela egin da gutxiago. Osorik egozten badu, sustantzi gutxio galtzen du. Orduan, arrazoia berai emango diet, kasu indiet, eta hemen induana da, baina ikusten duzu, irakinaldi batekin egia da, egozita geratzen dana, eta oin hau, laukitxotan moztuko dugu, eta beteko ingo ituguna gure, hemen dauzkagun, honek, budin erretilu txikiak ero, holan banakakoak, gurinarekin ondo igurtzi, pusketak botako izkiogu, eta ero arrautzapana kraskatuko du. Hau, labera jungo da, eta labean daukagun bitartean, saltza egitea besterik izaigu falta, eta saltza izango da, ezerrez, gorringoak, limoizukua, eta ur pixkat, hor, zu motelean eukiko du, eta pixkanaka, nola loditzen doan ikusiko du, eta, gainetik ero botatzeko alako saltza, berezi eta goxoa. Eta zuk, errezeta hau, idatzi baino lehen, edo hau, la cocina de los conventos liburuan irakurri baino lehen, ezagutzen zinun, zenik? Hau, errezeta hau, sekula ez dut entzun. Baina, horko pila bat, Ni naiz begiratzen hola, errezetako horkoak. Eta patata empanada, ene hidraton festa. Bai, baina pila bat eta egia da. Ondo daude, errezetak, baina oso ondo azalduta, ikusten da, gaur egun idatzitako errezeta badala, alde hortatik, baina baritzen da hori, baina bestela, gehienak, esan dezagun, niko berriak. Gurina, hemen, herri urtu zaigula, ingo duna da. Haitzen da, kainean, bero ikendu. Ondo, gurinez igurtzi, olioa, koipe bat, edozein nahi duguna, zapo, pusketak bertan, gatza eta piper beltzan, noski nola ez, eta gero,
Bueno, labera, Maria Bainuan, 180 gradu, jungo gara behiratzen, azkenean, egin da egon arte. Eta hau erateko, onperinon bat. Onperinon bat, bai. Onperinon omen da, titulu bat, eta antzak, monasteriko bigarren titulu garrantzitsuena hau zein da, upategiko ero bodegako arduraduna izatea, eta bere izan zen, bere familia ardogileak ziren, honenak, Perignonenak, eta, bueno, azkenean esperientzia zeukan, zerbait bazekien, eta bere izan zen lehenetako hasi zala nasketak, holan masti ezberdinetako matzak naziz, eta, bueno, bere teoria atzuk atera zituen gaur egun ez dina jarraitzen, baina beste askotan, jenteak esaten du, bueno, referente badala, eta bai, zerbait bazekila. Hemen, sapo busketak, barrura, hau kostaldeko herriko fraietxetan ere. Laukitxotan bebai, bueno, egisa da, itxasapoan ala gisa badala nahiko trinkoa, baina bestela holan, beste arrainen bat jarten badagu, holan, desegin jabe, ez? Mamurtuta. Eta hemen, oin, arrautza bana. Vale. Hartu, arrautza torrela, tak. Eta hau ejanda gero, bueno, onperinonek izarrak ikusi bazitun, gu zerura joango gara, hau ejanda. Bene. Pero ez. Benin desietzen, hau, ikuseko zelan geratzen da, segero buelti eman bitzazu. Bai, edo hemendik ontzitxoratiko jango. Teorian, gero, honek, labean, inda doanean, buelta eman behar dugu, eta hoki gainean jarri behar dugu. Vale. Beraz, oin, hauei, gatza eta piperbeltza botako diet, eta labera jongo gara, hoxe, esan dako, egun da laro gehi, eta junten, behiratzen jongo gara, 10 minutura behiratuko diogu, 15 bat minutu gutxienez, erdin da ikusten ditudanean, vale. Saltzakin etorriko gara, saltza egiten etorriko gara, eta saltza momentuan inbardan zerbait da. Orduan, piperbeltz pixka bat, honi, ura otako dio hemen, ja prest daukadala beroa, lehenago egin, eta labera goaz, 180 gradu, berak eskatzen dizuna. Sekretu guztiak ez ditu kontatuko. 15 minuturen ez da zigorrek, baina, bueno, gero kontako zugu zehazki zenbat izan dugun. Euskalo, ointxe gatoz. 15 minutu sartu izkiot eta bi falta zizkiot eta nik ustut egin da egongo direla, Saltzarekin goaz. 3 arrautza gorringo, kraskatu ditugula hemen, limoi erdiren zukua, gutxi gora bera, eta gurina, ur pixka bat, eta hau izango da, lodituko da, hemen ingo da, gurina emulsionatu ingo du, lodituko da, eta ur pixkatekin hau izango da. Hau, Maria Bainuan bebai, egiten da, ez? Maria Bainuan, egin zerezkero, ero zutan, zu motelean, Bai. Guke, hau normalean, nik hemen behin bainotan aipatu dut. Frantzian lanean egon izenean, hango saltza guztiak, ziren oinarri bat, arraiz salda batekin ero denalakoa, zeukan zaporea, eta gero gurinarekin lodituta. Denak, gurina jun botatzen, irakiten zeukanean, han egoten zen, loko kaja handi bat gurinana, eta handik hartu eta hemen botatzen. Dadaskarekin, nasi bitxartea. Hemen, kontua da, arrautzako ringoa dauzkagunez, hemen ningo duelako ingles krema antzeko bat, hau loditzen jungo da, intzen nun limoi pasteltxo hiek ero krema hori. Azkenean, oinarria berdina. Eta hemen dauzkat, gure zerbak, bero ukiteko, jain da dela, beruan. Hau bitartean ni hemen nik guzten. Oso ondo. Gaur, asteazkenen tradizionaletan gauzenez, bakitzu beti omenaldi bat eitzen jakola gorako egunetan, aman eta amaman sukadaritza, ez? Bai. Beti erromantizatuta daukagula, eta baina, bueno, hitz egin dugu matxismoari buruz ardo gintzan, eta egia da, esaldi honein atzien bebai badauela paternalismo puntu bat. Beti esan da, amamek eta kosinatzen da biela, zaintzatik, maitxasunez, ez, holan, goxotasunetik, baina Maria Nikolau kasetaria bebai, esaten dau, hau guztiz gezurra dela, ze emakume askoi bebai, toka hoin jaken sukaldatzia, eta kosinatzia, naiz eta eurei ez gustau, eta naiz eta gorrotau, eta naiz eta euren lehenengo platerak izan oso kaskarrak, baina, nahi ala ez, janin behar zan, eta ikasi behar izan zabien, urtez eta urtez kosinatzeko, baina aurkituko zue amama pila bat, adibidez Julenek esadoztan, bere amamak gorrotatzen daula kosinatzea. Bai. Hori be,
askotan bada zehose hiltzatuta daukagula, gure amamei, dani gustatzen dakela sopa, kroketak eta olakoak itxia, baina ez dela amamen kontu bat, baizik eta, enbieza hoien lan. Eta gehien bat, tokatu zitzaien zer, bai? Gozez ez bazuten hil nahi, eta batez ere, familikoak, ez? Seme alabei da jaten eman bat zitzaien, eta nahi ez, tokatu zitzaien hori da. Egia da, utzitut, ikusten duzu, gurdin puntu batekin, bai, azkenean, hau, ez baduzu arriskatu nahi, 20 minutu usten dizkiozue labean, eta gorringo hain da bai ateako zan, eta, moldetik ateatzeko, eta errezau. Hauek apurtzeko aukera handia dago, arriskatuko gara. Nine doana krematxu, eta saltza ikusi duzu, nola gatu dan, Saltza gu perfektoa. Ontxe, bakitzu zetan nabilen akordatzen, arrautzak ikusi ditxu danian, gozaltzeko eta hartzen die, arrautza benediktinoak. Bai, eta hori bai, ez dakit, elizgizonen batek edo asmatuko zeitxena, benedikton batek. Hori izan, hotel benedikt, hotel benedikt hori zator. Ez, benediktino, noski, bai, holako zer. Eta egia da, saltza bai, holandar saltza badala, arrautzakien eta gurinekin eitzen dana, arrautza bai dauka, beraz, ona egon bida. A ber, zein ikusten duzu gehien egin da dagoena? Zein dago ez zaidanak arskatu? Hori ez dut ikusten, esko? Hau, igual. Bai? Orduan zuk hori esan baduzu, ni bakizu kontrako iterren? Bakit. Beti kontra. Oitutan hau. Ja. A ber, orduan. Ez haitxo zerra, mutil? Ez dakit oso borobila dan, Ez da borobila, baina hundia, ez da linbar zuen. Kontua da. Hemen da, garrantzitsua, danborran hotza jartzea. Platera azpian. Tantatatxan! Eta? Baita horan, tostatxo bat edo bezalaikia, ez? Hau zan, nik horrela nahi nuen aldamenean, ekusteko patea jarri diogula gainean, danei buelta eman barzeio, Patri. Hau dekonstruzioa da. Ez, danei buelta eman barzeio. Gero, jarriko dut hemen, gure, zerbak, berez, Bruselasko asatxoak izan behar zirela. Bai? Eta orain, atera inda, nik uste nuen horri biliko nintzela burrukan ezin atera, ondo atera da, ikusi duzu, Eta oin, ez, gogoratzea duzue, ze jarriotzagun, itxasapoa, patea, zerbak, arrautza, eta saltza bat olan limoi puntuakin, arrautza eta gurinakin. Beraz, nahazketa interesgarria. Hemen dauzkazu, gure zeru arrautzak. Hau ejan, eta zerura. Baina, zerura tokatzen danean, Lurpera, edo auskalo, Ia, ba. Txoin, haukenduko temendik. Horrekin kontuz, Hori bero daota. Horrek, oin bitu horrek gero errexo batako ditu. A ber, ni bakitzen nola joan binazen, ez? Bai, arrautza da. Gorringora. Horretako utzi dut, naita. Eskerrik asko, eskertzen da, Eta paterik ez duzu hartu? Ontxe, mutil. Eta zerbak? Hemen, badaude errezatatu esaten zure zerbitzariak. Hemen saiatu behar zara pixkat danetik hartzen. Ostra. A ber, hartukote. Bai. Ez dakit kabituko jatzen, baina... Bello, nik erreza bengo, betxo. Hartu, sapoa jarriako dut hemen. Zerbak, ui. Zeran zauen onperiñonek, izarrak dastatzea bezala da. Bau, bai? Una da, Hau, zerua dastatzea bezala da. Zan da zuen linguzua, zuitzaia? Lenguzua? Koñatua? Koñatua. Alez. Alez, errazatau zukin berdozu. Plate ergazi dotore baten ostean, nik uste dut gorputzak eskatzen dauela postre dotore bat, bai? Eta kasu honetan Martin Berastekin errezeta bat jarraitxukot, txokolate txuria eta mugurdi krema. Eta nola ingo zau? Kulis bat edo. Azalduko zut lagun. Txokolate txurixa txikitu, esnia berotu, gelatina bertan disolbatu eta txokolate txurixakin ondo nahaziko. Gero esne gainotzakin nahazi, edalontzitxo batzutan jarri eta lau orduz oskailuan utziko. Bitxartian mugurdiak, azukre, limoi, zuku eta urakin kosinatu guztiz desolbatuta egon arte, ira astontzi batetik pasa eta txokolate txuri ontzitxotan gainean bota. Apurtxo bat gixau ostu eta mendakin eta mugurdi pare batekin apaindu gau.
Beraz, mugurdi pare bat hemen gordeko itxut, gero apaintzeko, eta bitxartian egingo olako kulis bat edo, behin baino gehitxautan egin jogu, izango zen olako, saltza askar bat edo, marmelada bat izango bazan. Bai? Berez, hemen txe. Mugurdiak, eta mugurdixak holan, ematen dago ez daukila asixak, baina gero itxendozunean kulisa edo marmelada hori ataratzen dira, hasi danak. Eta nik horregatxik beti idaztantze batetik pasatzen dut fina hoa izateko. Baina, esposu nahi, be? Ez da kuruzkaria jango dituzu. Hori. Azukrea eta? Beraz, azukrea 100 gramo. 180 mililitro, ura eta, limoi erdi nolan zukua, eta hau, ahaztu. Zu motelean utziko, baulako... Aztu, ez, baina gudot esan. Bitxartian, errezeta ingo gula, eta... Konpotein arte, oso ondo. Hori da. Mugurdi eta pitxo, ez dugu itzein inoen mugurdi eta, ez da gaur pixka mugurdien gai ekarreko itzein. Ez dugu itzein inoez. Zupak, berreun barietate baino gehiago daudela. Pentsatzen, bakarra zaula? Ez, berreun, eta preziatuenak gorriak omen dira, oie dira, gehien zautze ditugunak. Badauz beste kolore batzen dagoa? Horixak, da horako mutazio batetik ero lortutakoak. Gero daude beltzak ere antioxidatzaile gaina pila dauzkatenak, eta dira lixuauak eta horako gainean daukate horako pelikula txuri bat antzekuak, baina hauek azenarioak baina antioxidatzaile gehiago dauzkatenak. Gero daude, betxo, ez du baratza daukaz. Etxian nahi dituen entzako lorontzitan da jarrita, badaude mugurdi batzuk txikitsuagoa direnak, eta hauek ere kolorez berdinetan badaudela, hau da, beltzak gorriak, horiak eta hauek aukera daukazu etxean, lorontzi batean jarri, eta mugurdiak hasteko, eta gero horiek zuek jateko. Zigor hementxe, barkatu, mostia, txokolatia, bakizu ja, uda hurbil daukagula, eta txokolatia, armaixuan gorde ezkero, biguntxo egongo dela bestela, laban batekin mostu daulan. Txiki moztu, gero esnia berotuten danean honekin nahasi eta dana urtuko da. Horako ganax bat itxeko. Bikain, bale. Beste batzuk, izokin mugurdiak ere badaude, izokinan kolorea daukatela. Laranjak holan... Bai, eta izena holan jarri dute, salmon mugurdia ez da ino da inglesez? Raspberry. Hori. Izokin mugurdia, alegia, itzulita euskarara. Eta, esan dago, berreun barietate daude, berezea dena, Rusian simboloa, Rusian mugurdi pila bat jaten dituzte, eta nahi eskoa dira, eta beraie dira munduko ekoizle handienak, gero Mexiko dago. Han basatixak esango di gainera, ez? Basuetan eta... Nik gaur egun uste gehiena jate astegikoak izango direla, Han basatia baina gaur egun saltzen dienak danak astegikoak. Hori bai. Bitxia dana da, lehena da Rusia, gero Mexiko dago, hirugarren laugarren hor daude Polonia eta Serbia. Serbia horren herrialde txikia izanik, mugurdi pila bat dauzkate eta asko saltzen dira, eta hangoak ere tradizioa badagola. Egia da, ekialdeko herrialde horreitan eta Balkanetan eta asko jaten diela gainera plater gazixekin. Guko itxuria beti daukau, hori postrekin jatia, mermeladan, jogurrakin eta, baina hori eizakin, aragixekin, pierogiekin, horako empanadiakin eta, bestak jaten diela. Erleak maitxe ituztea, antza estio beha egiten dute mugurdia dutenean, eta, beraien lorea ez da izatzen zuen, kanpai, aterki baten itxura dauka, eta euria egiten duenean, erleak maitxe ituztea, zera, azpian saltzen direnean, babesetuta aukera daukate, polinizazio eta gero egiteko eta hori, eta zurgatzeko ere baita, orduan, esate dute, mugurdiak dauden tokian, estia, gaina, ekoizpena handitu egiten dela, eta gaina, zapore oso gozokoa. Azken, bitxikeria bat, iltzian dako oso ona da. Hau da, ajian dako, resakan dako, mugurdi, horako irabiatu bat hartzea, asko hobetzen du. Amonaren erremedioa. Bene, hartu biko, holako gauzak. Urrengo aldian nagoenean zuriak hor daukonaz. Vale. Hor, zein zen, esnia gaina? Esnia berua, amentxe esnia berua. Esnia gaina bebai hemen sartzen badugu, itzel, baina, momentuz bakarrik esnia da. Vale. Hau, itzalein biot. Eta gero esnia gaina hotzian sartuko, baina aprobetxauz, hau, bero dauela, ontxe segitxuan gehitxuko, hidratatutako gelatina. Hementxe xafla batzuk, eta hau bagitu berua, honek bide dau, hotza hidratatzeko, eta berua, aktibatzeko edo. Oso ondo.
Bikain, bai, desegiteko gehien bat, eta azkenian, gero berriro ostutzen danean, ingo digu, bere lan egingo du, eta gogortu ingo du. Hori da. Hori esan da. Iparraldera joango gara, eta Lapurdiko, bueno, Lapurdin guk Bizkaian nik hau ezautu, no? Urte batzuk badamazkiu, han berbalagun eta egiten dugu, hor bakizu eskenean, aekak antolatzen duela, han euskara pixka bultzatzeko, Lapurdin hasi omen dira, honekin mintzalagun egitasmoarekin, eta gainera, bueno, hori guk egin genduen baita, Durango egin genduen txoko batean, eta euskaldunak gustora nun oten gara, janari artean. Eta janari artean, nik egin nuen olako showcooking bat, esatezagun, aekako ikasle zirenentzako, eta dana euskeraz azaltzen, da beraien gero galderak eta dudak eta holan, egin zituzten, hori, beraien euskeran ostiko batzuk hizkuntzari emonez, baina, bueno, oso giro ederra eta holan ikasten dabe bai. Jana da hola tartean. Bueno, Lapurdin hasi omen dira horrekin, eta baita janaria sartu dituzte, baskaltzeko egia da irte dituzte, irtera ezberdinak, ez? Astian egun geratzen dira, gutxienez ordu bete egiten dute, eta egiten dute, hori hartu, eta mendi buelta bat, eta hori, euskaldun hiztunak ikasten ari direnekin, ez? Eta horre, giro ederrian, beti erraxa bada, hizkuntza bat ikastea, ez? Hori bai, egisa da, eta holako egitasmoak politxa diela elkarbanatzeko, da euskara da gure altxorra azkenean, eta lehen ez da dozuna, azkenean, naiz eta iztegisai, ostikoak bota batzok, egoten dira hor lotzaz. Lotzak enden dira, horre bota, zuzendu da, holan ikasten dabe bai. It's like me! Hain, ostiko in English? Bueno, gero kontakotzu. Very much ostikos to English dictionary, but I'm happy. Very important. Pues hori da garrantzitsuena, zigor. Lotzak entzia eta ausarta izatea. Nire hortan txardenaz. Bueno, hementxe, esne gaina sartu dugu, bakitzu esnea eta txokolate txuriz eta gelatina, lau osagai bakarrik, eta hau, katilutxotan, holatxe, sartuko dugu, baina, ni bakitzu, etxetik beti. Einde ekarri jozula. Etxeko lanak ekatze itxu dala. Zein da arazoa, zigor? Arazo bat egon da. Zein? Bakizu nik kotxien etoten azela. Bai. Eta, karo, katilutxuak, aputxoan mugitu indie. Honek, karo. Bai, nire krematxo geratu dira, ez? Mantendu inbide, bai, osea, badause... Bueno, aukitzen testuria, ontsa erakutziko zuet, baina, bueno, espauzuen mugitzen, asko zuen beto. Bai, hemen, sifoi bat etxean, txorien ikusi baduzu gehiagotan, sifoi bat eragoikizu oso, ez da, erostea, erabaki hona dala pentsatu baduzue, sifoian esne gaina eta gelatina daukanez, sifoian sartu, utzi osten, eta gero honekin inalko zenuketen berdina. Txokolate txuri apar bat, gero honi, Patrik gero gainetik botako dion, kuliz, ero marmelada hau gainetik bota, eta izetzu hau geratuko litzaizueke. Hori da. Beste aukera daukazue. Hau hoi, etxetik ekarri dut. Eta azkenean, hau izango zan, bueno, berdina ez, hemen 400 gramo mugurdi hartu ditut. Bai. Horrek pila bat murrizten die. Eta gero hau iragazien jot. Berez gertza da krematxu eta holan lixu, bauka gainera puntu azidoa, zenaiz eta 100 gramo azukre izan, bauka limoian puntua da mugurdixak bebai. Eta mugurdia baukate. Badi holan azidotxuak, beraz, honek zabaldu. Eta txokolate zuriaren gozoarekin, azido puntua kalterik. Primeran doiaz. Primeran doiaz. Eta behitxu, erakusteko testuria bakarrik nahi dute erakustia zelan geratzen dan, behitxu geratuko zan, jogur bat izango bazan bezala, baina txokolate txuriana. Vale. Osa, imaginatzen zuzelako goxua. Nik onartu behar dut, naizela oso txokolate txuri zalia. Ez? Niko, txokolate txuria, nik beltza. Beltza txuria. Bueno, txuria eta beltza. Hori da, bueno. Ez da zetan aukera. Bada berrezeta bat, oso polita geratzen dana, baina ahi esan txurinerako. Eta aiten da olako antzeko zerbait, baina kopa batean, erdia txuria, erdia beltza. Eta egin da, gaur ingo duzunak, baina biak egin da. Hori bazauen, tipiko bat lehen zala, 3 txokolateen tarta da zien olan geruzaka. Bueno, honek, oskaiura sartuko ditugu. Hori bebai, marmelada apurtxe bat osteko eta egonkortzeko, eta horre bebai ekarri ditut. Honek bebai ekarri ditut. Hemen prest, beraz, zabalduko ditugu. Da gaina honek, behitxu pototxuekin da tartea daukiela, honek edo noraldo zueraman. Bai. Horan, poste moruan, jarriko... Gidariaren arabera, helduko da, irabeiatuago, ero trinkoago. Hori da. Jarriko umenda ostotxo bat, mugurdi bat, eta, listro, gure postrea, txokolate txuria eta mugurdiak.
Biteli. Venga, mugurdia zuretzako. Bai, Ustizu. jo, hemen da zuretzako, eskerrik asko. Hazi, bitu, liburu egon naiz behiratzen, eta lehen horregon gara, hitz egiten hemen, Urko eta biok hor, osin pila bat, asuna dauzkagola. Bai? Eta aurkitu dut, budin bat, egiten dena, ziazerbakin, spinakekin. Eta agian sartuko dute horrelako... Lehengo dizprau nagoen, zuk hemen tortilla inzinu nion, eta oso goxua da, beraz, beti zatatzu dugu, hemengo baliabideak aprobetxau bideela, beraz, desiatzeko probaten. Baina, hau ere zoragarri da. Naiz eta ni ez izan txokolate zurizaldia, Segia da, mugurdian zapore asko dugu, orduan. Bai, oso goxua dau. Eta, bueno, honekin asteazkenak izte ditugu, bixar osteguna bueltan izango gara, bierrez eta oso goxokin. Neria, vegetarianoa, zure? Erosketak ingo judeka errokusi. Vale, merkatukoa. Improvisatzea, beti bezala. Eta honok, zuek bihar horrezak. Biarate, agur.